Métele. Necesi var? Kaixo eta ongi etorri beste blog batea. Bueno, lehenik eta behin eskatu nahi zuen mesedez blogan bukaeraino egatzeko eta gozatzeko bloga. Ze, azkeneko blog guztietan denbora gutxi egatzat ikusten. Osa, lehenengo minutuk mundu guztia ikusten ditu, baina bukaera arte zein orkatzen orduan mesedez. Geratu bukaera arte. Eta ben bai, blogak inaztea. Bueno, hau da nire torrosako gela. Gaur guztien ez dut zerrein, literalmente, gela txukuntzen edu nahi ze. Nuzkan lau maleta Bilbotik etorri nintzanen einunen mudantza, jaso gabe orduan gaur jaso ditut. Eta jazta, baina bueno, galdera bat daukatzen zako eta nahet, komentaretan erantzutea, ze ez dezu ez zer komentatzen orduan galdera gotako ez dizut hemendik aurrea, aber erantzutezkia zuen. Galdera da, kuarto reformatzen behatze, gotelea, lampara, muñekozkak, armario, kolorea, denaren eta aldatu eta reforma oso bat ingo gelani, zeia gela unere gela izango berez ez dela urte honaiz Bilbon. Orduan, nahi zuen reforma hoi ikusi, blogetan txertatzet, aparteko serio bat itzet gelan reformana, kontatu, komentaretan idatzi. Eta hoxe, gaur ezen txukuntzen etu nezela eta maleta jo ikusten eta, sako basura potxatea dut. Eta baina bai, dutxatzea eta bagoaz, maikin gatu nezela, ze gauzatxea dut hor gauen. Ere txikon berria. Bueno, baina dutxatuta, blogasi horretik gauza esatean ator. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkendu eta partekatu. Batez ere, arpidetu, guazen koatu erronka, 300 arpidedun urte bukerako. Pero alderu 70 baten gaude, hain zaila ez da. 29, lortuko iteu, ikusta baiet. Eta baina bai, guazen blogoak inaztea. Daukat, arazotxo, haundi bat. Ikustezue, nola onzeru azta. Tani? Sandaliatxo jarrita, ze ondo. Jamen gauden ere kamiseta berria urzenatzen, Magikin. Hola! Bakarri gaude. Beti bezala. Eta gero betingoa. Plana zaukau, esan ez du? Gero esango du. Sorpresa. Hola! Komprak iteagoaz. Ze, oendik anezakigun nagoazen. Bueno, jain deu kompra. Oen falta ez dugu bakarrik patzea. Bueno, hain kotxen gaudela kontatzea izuet plana. Goaz, nire lagun Magin. Hola! Ai, Karola, ibar. Ez pilatu behin ikan blogan hasi du. Eta goaz bere txea bedaiu. Bueno, alde desan bedaiu da hola, zure txago batea gozela eta ja. Hombre, ez dut uste inorretan jazaiten izan. Vale. Hola, oion bat hartu nahi gau beni, gozan dik ez. Bueno, hoxe, tengo deu barbakoa bat. Baina, esan nahi bazi, ni orkestu zautuko nun da. Eta, hoxe, ja komprain da, kotxekoaz. Ja iritsi gea. Mira, meningo deu, gure apaia. Bueno, ja piztu deu, sutxoa. Gure afaria hemeningoa. Hehehehe. Erditza ditago ikustu zuen ez, orduan? Metele. Ai, ama. Ondotako zure ustez, Mai? Ondo bi. Bir sortzen. Enarak. Flow natural. Eta hoen etorri gea, arrotzak hartzea. Bueno, etorri gea eta ez da arrotzik, baina monotzok ikusteko pixkat. Hemen daude arrautzak ja, bilduta. Hau da ja alta teknologia, Baten topatu dugu, hau, gure lagun hau kapan.
Ingo duna, janaria prepatu. Erosi deu. Eta bengo deu, bandeja da jarri. Vale, janaria, erosi deu. Txoixo pixkat. Influencer bezala. Txoixo. Gero. Brotxetak. 8. Butifarra. Eta gero, plato importantea. Kostilla. Holako. 2 erositeu. Eta entrantetako fueta mailei dela mozten. 2. Ez da promo, baino kasotarra deiaz. Fueta marka blankarteu norbait. Osa, kartera zutenen. Gero, holako... no bezan honek? Pikos. Kolines. Gero, natxo batzuk. Eta, bueno, natxoa saltzeko saltxa batzuk. Gazta. Gaztak eta Guacamole. Esto potencial va, Urrengo entrantea txoixo. Txoixo! Txoixo! Oain, brotxeta. Espera. 那这样的是那这样。 Mira, argazkin ez da apreciatzen una mierda. Estás ahí? Influencer lanak izan. Oain, butifarra. Da la buena. Niotifar. Eta hemen gure plato nausike. Ze ona. Bueno, barroa sartu gazte kampanilla mendu. Eta buenetik parrilla guztia bukatu gabe. Parrilla dukatu baino ya. Costilla. Se pinta una. Niko se mutu raukatu enikan, Nik ez, betetena. Postre, itzeba Mildren. Bueno, ya, gau gordua da terdik, etxeagoaz, lota tolosa vuelta. Kaixo, ez dut esango egunon, zeta arratsaldeon. Bueno. Larun beta, gaur guztien ez dut, zeren, naiz. Etxen botata lasai. Eta bain, haitu nahiz ikusten estrapadak, bueno, muntu jana, zen eskanak kantzelatu india, movida bat, ze jaleo, ama, en fin. Eta horiz esaten dizu, eta bain idatzute taldetikan zozertza guteko, así que, horta guazen. Niko dizut esango, boa? Azkenen, afaltzen gatu gara. Ligak, oso goxok. Aborbela! Bueno, eta ja etxea. Lotara, ez gustatzen, askaz ikusten dira, euria edu, hainez. Betetzen, osea, en fin, fuk euria udan, osea, ezin du, izan honek. Osea, zeatik oain euria de repente, bueno, ez ez ikusiko argiaz dagoena, baina, bueno, txifon berriakin, esperet, zehaztu betuitea. Posoi, osea, zeatik, de repente udan euria. ¿Me puede no apetecer? O sea... Kaixo... Egunon... Ez dut esango zede abreze arratsaldeon... Bueno... Gaur zindaten goizen estropadak ikusitut... Hau patak emendikan... Hobenak diela... Eta gero ja... Pues edo azkaldu eta ja oain... Hainez gesten gatu nezelako garazikin zozartzea. Eta igual gero, pues, afaltzen gatzea, batek daki, sobrela egingo dugu, oi. Eta, hoixe, ala, a pastar a todo el mundo. Oain kartatan atxaldetxoa. Hemen gure gaurkoa paia. Espera, Horbelan, nunda horbelan, horbelan. Bueno, bilaban etorri gara, daulako drag show gaztetxean, así que hori ikusten etorri gara, bakarrik hortako etorri gara.
No, berriz dela arratsaldeon. Bueno, gaur izan zineten. Basikamente blog hau, oen artekoa, editatuet. Eta ja editatu utziet. Eta bain, bila nagoaz berriro ere, dagoela bilaka kolektiboan dirau dantzamanaldia, así que bagoaz, beti bezala, apurtxu bet berandu nijoa. Baina, bueno, no pasa res. Mogen kontan, deia, pare bat minutu. Ai, guazen. Por cierto, esan goztue, que raro blog hau atzu egandatzala bukatuta astelen izala sartzen, eske eduki gutxi neukan, no? Edo esan dut. Ba, gorko planare baita sartu ingot. Eta hortan nabil. Eski batzuk gane gulgabez, ondo. Bueno, ba, set hau, zet bat eurtzen kolore gehiagik dago, nire txiketako muñeko, txiketako liburuduk, en fin, gauza gehiagik. Baina, nahi zuet esan, itxoin zeben datora osasketa txiki bat blogan bukaran, blogan mozadazik mesedez bukaran itxoin, alde batetik ikusten duten bezala, iganden, joan ginen Bilagonako gaztetxea onjoa. Eta bertan ba, ernaiek antolatu zuen gau transmaribiboioa, esango dugu ez, eta dragak zeuden. Eta nahi ditzen honen garrantziaz, eta txalotzeko dala, olako espazio, baita izan diala gizon, zis, hetero, txuri, eta buruz egin espazio, ba, derrepente bilakatzea, ba, queer espazio, espazio seguru bat bermatzea, eta espazioetan tokia ematea baita beste motatako perfil bati baita gana gaztetxerok, eta punto. Orduan bat txalotzeko iruditzen zait, eta mendikan ba, miresmena eta nire babes guztia antolakuntzai, eta bestalde ikusi zuten bilaka kolektiboan emanaldi berri ikustea nitzala, dirau izan hauna, aukera baldin daukazue bilakan edozein emanaldi ikusteko supergomendaduta dia Euskal Dantza eta garaikidea uztartzitun erreferentziazko konpainia bat gaur egun, eta benetan txalotzeko baita egun lana, izan zen marabila bat, eta eskerentan sartu behien web kuiskusiatu datak eta jun ikustea. Obliagota zaudete. Ikuste jun bezute. Eta punto. Eta besteik ez. Beti bezala, esatizuet, betiko bestekin agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu, hasiren galdera bat butat. Joan galdera entzutea eta erantzun. Eta partekatu. Bareti jazu Instagramen, TikToken eta Twitterren. Eta bain bai, urrengo blogen ikusiko geha, urrengo azten. Muixo eraldoi bat, hobenezate eskerrik asko agur.